Aurten egia esan, urte borobiletako urtea daukagula lankidetza arloan, eta urte borobiletareko bat da, ja dagoeneko 25 urte daroago zela, diru laguntzak martxan jartzen herri txirotutan eta barre egiten diren proiektu guztiak finantzatzeko. Eta hori, 25 urte honetan lortu dugun hito garrantzitsu bat izan da, legealdi honetan, gure legislatura plangintzan sartu genduan moduan, udaleko aurrekontu osoaren 0,7% proiektu honetara bideratuko genuzala, lankidetza arloan egiten diren hainbat eta hainbat proiektutara. Proiektu honetan sartzen den partida oso garrantzitsu bat, 320.000 euro ingurukoa, izango da gitzi gora bera herri txirotuetan gertatzen diren zoritzarreko gauzetan ekiditzeko asmotan egiten diren hainbat eta hainbat egitasmo burutualizateko. Honek egitasmoak izaten dira, gehiengo baten hezkuntzan, andran edo emakumezkoen egoera hobetzea bilatuz, saneamendu eta uraren egoerak hobetzeko, eta holango kasuak eta laguntzeko.